Egunon guztioi eta bereziki Tolosaldeatik etorri zareten alkate eta atopako ordezkariai. Egunon. Sagardui sailburua, urtea dira Tolosaldeko herritarrok eta Euskal Herria Bilduk eskualdeko esi publikoa eta ospitale publikoa aldarrikatzen ari garela. Urteetan Urkulluren sailburu zen Jon Darpón jauna esi publiko-pribatu ereduaren defendatzaile sutsua izan zen, baina azken udal hauteskundeetan berriz, 2019etan, EAJak bere egin zuen ospitale publikoaren aldarria, ongi etorriak. Orain berriki aurkeztu duzuen gobernu programan bereizmen handiko zentro bat eraikitzeko asmoa azaldu duzue, baino guztio gauza berdinez hitz egiten ari ote garen jakiteko helburuz egiten dizut gaur galdera. Jaurlaritzak Tolosaldean eraikiko duen bereizmen handiko zentroa, Tolosaldeko alkateek eta eragileek eskatzen duten ospitale publiko berria izango da? Mila esker. Eskerrik asko, Iriarte jauna, erantzuteko Sagardui andrea, zurea da hitza. Legebiltzarreko presidente anderea, ondo baino hobeto ulertzen dut alkate eta eskualdeetako edo kuadriletako ordezkari guztien eskariak beren herrietan edo inguruetan ahalik eta osasun baliabide honenak instalatzeko, lehentasuna larrialdiei eta ospitalei emanez. Ondo ulertzen dut bai, baina ulertuko duzuenez zuek ere, azpiegitura berriak sortzeak edo eraikitzeak lurralde, biztanleria, antolamendu eta arreta irizpidei erantzun behar die, eta zailak irizpide horiek guztiak kontuan hartu eta lehenetzi behar ditu, beharren eta baliabideen arabera. Tolosarako proiektatzen den zentroa EAJ eta PSren gobernu programarako osasuna atalean definituta dago. Hain zuzen ere, bigarren atalean, Tolosako udalerrien bereizmen handiko zentro bat eraikitzea. Hori hala da, baina proiektu hori oraindik zehazten ari gara, zehaztu egiten dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Sagardui anderea, Iriarte jauna, zurea da hitza. Sagardui sailburua, urteak dira eskualdeko biztanleak, eragileak, sindikatuak eta bereekin bate Euskal Herria Bildu beste osasun eskualdeetako zerbitzu berdinak eskatzen gabiltzala. Errekerimendu guztia betetzen ditugu, beste eskualdeak ainako zerbitzu berak merezi ditugu ondorioz. Sailburu gehiagiren eskuetatik pasada gai hau honezkero. Rafael Bengoa, Jon Darpón, Nekane Murga eta orain Sagardui andrea zure eskuetan dago. Ez ezagun denbora gehiagori galdu mesedez. Ospitale publikoa eta esi publikoa da lanean da eskatzen duguna eta horretarako Tolosaldeko alkate eragile eta herritarrek oso argi dugu horren alde jarraituko dugula lanean. Hori bai da gure eskubidea eta hori delako Eusko Jaurlaritzari eta Osasun Sailari eskatzen dioguna. Kuriosoa da eta berriki eta hau da argitzea nahiko genukenan, EAJak izugarrizko ziaboa egin du, punta-puntako trainera baten neurriko ziaboa gainera. Ze, beraiek bai, eta Tolosako EAJako alkate den Olatzpe honek aldarrikatzen du ospitale publikoa, eta orain dela 2 aste horrela zioen berak. Legealdi honetarako Eusko Jaurlaritzako gobernu akordioan jasota dago gure eskualdean ospitale publikoa eraikitzea. Ospitale publikoa argi eta garbi. Eta gure konpromisoa irmoa eta erreala da. Beraz, gaur hemen, zure ahotik, ere, bereizmen zentro handiko espazio hau, eraikin hau, ospitale publikoa ote den, beste eskualdek duten ospitale publiko bera ote den,
zerbitzu karta berdinakin, eta publikoa, ezi publiko batean hornitua, izango ote den galdetu nahiko genuke. Eta zuen zehaztasun faltak, agian orain argituko dizkiguzu gauzak, zarrak berri, ze ohitua gaude zehaztasun falta hauetara, eta ohitua gaude zehaztasun falta honen ondorioz, ospitale publikoa izan beharko luken hori Asunción klinikak ematea. Orain dela gutxi artean, entzuten genuen Asunción klinikak inoiz baino zerbitzu hobeak eskaintzen zituela eta beste osiak baino kalitate handigoko zerbitzuak ere eskaintzen zituela. Orain auzitan jartzen da hori. Erdi gezurretan ibili da urteetan osasun saila gai honekiko eta gardentasuna eskatzen dugu. Egoerari buelta emateko aukera dugu. Pandemiak mahai gainean jarretako gabezi erantzuna emateko aukera daukagu. 21. mendeko gizarteari, 21. mendeko osasun arreta sistema planifikatu eta garatzeko aukera dugu. Horretarako prest daude eskualdeko eragileak, alkateak, eta horretarako sortu dute osasun maila hain zuzen ere. Hartu luzatu dizuten eskua, hartu ezazu eta ekin diezaiozun lanari, eta ez utzi agendan beste sailburu guzti horiek mahai gainean utzi zuten eta zure eskuetan dagon hori. Eraiki dezagun ezi publikoa, 100% publiko izango dana, eta ospitale publikoa beran integratuta. Mila esker. Eskerrik asko Iriarte jauna. Sagardui Anderea, zurea da hitza. Esan dudan bezala, ni Tolosaldeko alkaten asmo legitimoak eta iritzia ulertuta uste dut garrantzitsua dela adieraztea osasun plangintzaren kontzeptuak zehaztu behar duela inbertsioaren beharra eta lehentasuna. Eta esan beharra dagoela baita ere. Tolosaldeko biztanlegoari Euskadiko osasun arreta bermatua daukagula. Dena dela, osasun sailak ez daki Tolosaldeko alkate guztien aldetik eskaera uniformea dagoenik. Hainbat eskaera helarazi dizkigute. Asunción klinika sare publikoan sartzea, ospitale berri bat eraikitzea, klinika soziosanitarioari eskaintzeko egitura bihurtzea, edo Tolosako ambulatorioa kanpoko kontsultetarako erreferentziazko zentroa zen egoerara itzultzeko eskaria. Beraz, lehenengo kontua da, agerian ustea azken urteatan mota askotako eskariak helarazi zaizkiola osasun sailari. Azken aldian, indarra hartu du Tolosaldeko ezirako eskualdeko ospitali bat ezartzea. Eta gobernu programaren helburua da laguntza dispositibo bat eraikitzea eta hornitzea Tolosaldeko eziaren lurraldearen eremuan. Oraindik zehazteko dagoen gailu bat da. Beharrezkoa da plan funtzional bat egitea, Tolosaldeko ezian zabalduko diren laguntza zerbitzuak zehazteko. Dena baloratzen ari gara. Bereizmen handiko zentro bat izan behar duen balioesten ari gara, radiologia konbentzionala eta barbarne hartzen dituzten gaitasun diagnostikoekin, erregimen ambulatorioan eman ohi diren ospitale espezialitateetako kanpo kontsultekin, radiologia eta laborategiekin, kirurgia handiko ambulategia egiteko gaitasuna duen eguneko ospitale bat egokia den edo ez den, ohiko ospitale bat izateko eskaera ere baloratzen ari gara. Esan bezala horrelako jarduera bati ekiteko egin behar den plan funtzionalaren araberakoa izango da dena. Eta lasai, ez dugu agendan utziko. Egon, ziur hortaz, erantzunkizuna gurea baita. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Sagardui Anderea. Gai zerrendako